testuinguru horretan aurkitzen garela. Alde batetik, eta orain sartuko naiz pixkat argazkian zehatzago, urte luzetako deslokalizazio eta tertziarizazio prozesuek eragin dutelako guk daukagula ehun produktibo ahulago bat eta kontrol txikiagoa gure ehun produktiboarengan gure herriaren etorkizun sozioekonomikoa gidatzeko, eta gainera horrek aldi berean eragin du Euskal Herritarren lan baldintzak gero eta prekarioagoak izatea. Eta orduan hemen lehen ondorio bat, orain arte sozioekonomia hitz egiten zenean erabiltzen genituen bi kontzeptu zirela barne produktu gordina eta enpleguaren datua jakiteko ea ekonomia eta teorian ondorioz herritarren bizi baldintzak ondo zihoazen, gure ustez bi kontzeptu horiek balioa galdu dute ulertzeko egungo realitate sozioekonomikoa edo behintzat ondorioztatzeko datu horien arabera Euskal Herritarron bizi baldintzak onak direla. Alde batetik, barne produktu gordinari kritika ideologiko ezberdinak egin zaizkiolako feminismotik, ekologismotik, esateko ez duela asaltzen zein den realitate sozioekonomikoa, ez dituelako aintzat hartzen zaintza lanak, ez duelako aintzat hartzen gure jarduera ekonomikoak dituen inpaktu ekologikoak, baina eske gainera, eta orain fiskalitatearen eztabaida irekita dagoela EAen, eta askotan pasatzen da hor zerbait superurrun dagoen bezala, baina Euskal Herrian dugun fiskalitateak ez du banatzen aberastasuna modu egoki batean, eta soldaten pisua gero eta txikiagoa da aberastasunaren tarta handi horren barruan, jada erdia baino gutxiago. Osea, aberastasun osoaren erdia baino gutxiago doa soldatetan. Orduan, naiz eta orain entzuten den, hazkunde ekonomikoa egongo dela barne produktu gordinaren arabera, horrek benetan ez du esan nahi horren ondoriak biziko ditugula guk herritar bezala.